Galdakaon, etxebizitza politikak gure jarduranen erdigunean jartzea erabaki genuen hasieratik eta horrekin jarraitzen dugu. Horren adibide dira eraikitako 60 zuzkidura bizitokiak, bertan jentea jada bizitzen dago. Eta orain, hurrengo 3 urteetarako etxebizitza plangintza eratu dugu, udalbatza osoaren oniritziarekin. Benetan uste dugu, administrazio lez, udal administrazio publiko lez, etxebizitza merkatuan eragin behar dugula eta horretarako neurriak hartzen jarraituko dugu. Galdakoko udalak egindako diagnostikoaren ondorioz, Aperri bai eta Olabarrieta gune tenkatu izaera eskatzeko aukera ematen digu diagnostiko horrek. Beraz, diagnostikoarekin batera, Galdakoko plenoak erabaki du Eusko Jaurlaritzari plan bat helaraztea, 3 urteko plan bat. Plan horretan, 4 ildo nagusi ageri dira. Lehenengo ildoa, plan orokorrarekin bat egiten du eta etxebizitza publikoa egiteko eremuak bilatzea eskatzen du. Bigarren ildoak esaten digu hobariak eta kenkariak jartzea herriko tasetan eta baita ere hirian. Hirugarren ildoak esaten diguna da komunikatu egin behar zaiola herritarrei edo egin behar zaiela herritarrei ditugun aukera guztiak eta subentzio berriak jarri behar ditugula. Eta laugarren ildoaren bitartez egingo duguna izango da planaren jarraipena edo ebaluazioa.